industria gaur egun dagoeneko agian ez dela, duela urte batzuk bezain erakargarria unibertsitate ikasleentzat zehazki. Nik bizi izan dudan moduan, iruditzen zait 2010-2015 aldera, itzultzaile autonomoaren ideia nahiko erromantizatuta geneukala denok, ez? Etxetik lan egitea, nork bere negozioa izatea, bezarioekin aritzea, konferentzietara joatea, eta bar. Gaur egun ordea ez dut inpresio hori. Uste dut azken 5-6 urteetan teknologiak, itzulpen automatikoak eta adimen artifizialak gero eta protagonismo handiagoa izan dutela, eta ondorioz enpresen beharrak aldatu egin direla eta aldatzen jarraituko dutela datozen urteetan ere, eta hizkuntza zerbitzuen banatzaileak gero eta handiagoak direla. Orduan, uste dut itzultzailearen jarduna, industriako erraldoi horiek diktatutako behar eta baldintzatara egokitu behar izan dira, batzuetan gogoz kontra izan bada ere. Ez? Horrekin noski ez dut esan nahi itzultzailearen etorkizuna beltza denik, baina zeregin motak aldatu egin dira, eta gaur egun itzultzaileak itzuli ez ezik askoz gauza gehiago egiten ditu, ez? Orduan, esango nuke dagoeneko ez dugula itzultzen, baizik eta hizkuntza zerbitzuak eskaintzen ditugu.